Enpresa baten baliabide materialen gainean hitz egitean, enpresarenak diren ondasunen multzoa hartu ohi da kontuan, edo beste modu batera esan da, enpresaren kapital instrumentala. Hitz batean esateko, enpresaren ondarea. Ondasun horien guztien artetik, honako hauek hartuko ditugu kontuan. Kapital finkoa diren elementuak kapital mugikorra direnak, dirua eta merkataritza fondoa. Enpresa ikuspegi honetatik abiatuta, ekoizpenerako behar duen kapital metaketa dela esan daiteke. Kapital metaketa hori gauzatzeko derrigorrezkoa da kapital merkatuarekin harremanak izatea. Jakina, bideoaren lehen atalean egin dugun enpresen sailkapenaren arabera, enpresa mota bakoitzak bere baliabide materialak beharko ditu ekaiak egiteko. Baliabide material hauek dirua izanezik, kasuan kasu ezberdinak izango dira. Ikus dezagun enpresaren baliabide materialak diren eta lehenago aipatu ditudan ondasunak banan banan. Kapital 5a ondasunak ekoizteko erabiltzen diren tresnez osatua dago. Azpimultzo honen barruan sartuko ditugu besteak beste, lurrak eta ondasun materialak, makineria, altzariak, informaziorako ekipamendua, eraikuntzak eta garraio elementuak. Ondasun horien xedea ez da izaten giza beharrak zuzen zuzenean asetzea. Itzbatean batean esan da, gure enpresak lehen gaia jaso eta ekai bukatua bezeroaren esku jarri bitartean erabiltzen dituen bitarteko materialak dira kapital finkoa. Kapital mugikorra edo zirkulatzailea aldiz kontsumora bidean dauden ondasunak dira. Lehen gaiak, mm, erdi bukatutako ondasunak, edo edukiak adibidez. Oroar, enpresaren kapital mugikorra salmentaren bidez bere alakoan diru bilaka daitekeena da. Biltegian eta dendetan saltzeko prest dauzkagun ekaiek ordezkatu ohi dute kapital mugikorra. Ekai horiek salmentaren bidez zuritu hoi dira hornitzaile eta zordunekiko zorrak. Dirua, ekonomia trukeak egiteko gizarteak onartua duen gaia da. Pertsonaz pertsona eta lurraldez lurralde ibiltzen da, salerosketak errazten ditu eta aberastasuna neurtzeko gain nagusia da ekonomiaren teoriaren ardatza da dirua. Diruak duen itxura edo egituratzeak garrantzi txikia dauka. Ondasun eta zerbitzuen truke erabiltzea da bere xede nagusia. Historian zehar gai ugari erabili izan da diruaren ordez salerosketak egiteko, baina amazazpigarren mendeaz geroztik, txamponak eta paperak erabili izan dira batez ere. Teoria ekonomikoaren arabera, lau ezaugarri ditu diruak. Ondasunak eta zerbitzuak ordaintzeko gizarteak onartzen duen gaia izatea, balio eta diru kontuetarako neurri izatea, kostuak, emaitzak eta galerak zehazteko, Ordainketa atzeratuak egiteko, mailaiguak eskatzeko eta geroko ordainketak erabakitzeko balio izatea. Aberastasun kopurua pilatzeko gai izatea. Merkataritza fondoa, ekonomikoki neurgaitzak diren aktibo ukiezinen balorazioa da. Denok ulertzeko moduan esan da, enpresa baten balorazioa egiterakoan, merkataritza fondoak balio kontableaz gain, martxan dagoen negozioari bere bezeriak izen onak eta merkatu kuotak erasten dizkioten balioa ordezkatzen du. Ongi da, lagunak, gaurkoa hementxe bukatuko dugu. Orain, egitea pentsatu duzuen ekaia gauzatzeko, zer nolako baliabide materialak beharko dituzuen, aztertu behar duzuen badaukazu beraz, zertan pentsatu.